etorkizun beltza gara, Gernikatik eta Zornotxatik gatoz, baita, Arrigorriagatik, azkeneko taldekidea da. Eta, orain 2008 urtetik, aramagu. Eta, gaur arte gure soinua beti izan da heavy metal klasikoa. Influentziak gehienak, askok dira atxarrikoak, adibidez, Iron Maiden edo Judas Priest. Eta, gero gaur arte egin dugu bi EP txiki, bi maketatxoak, bai. Eta, hainbat eta hainbat kontzertuetara dira, eta, Batearen presio berria Erroraldiekin ordainduko da Dira botere litea Gustura gauzea, egin dugu proba eta dana, gauzea joteko gogoakin, eta kriston ondo entzuten da, kriston leku ikaragarria da, inoz ez gara egon hemen, eta benetan pozik gauz hemen egoteagatik, ez? Gainera kriston aukera da, telebistan agertzea gero, ez dakit, elkarren grabatzea, hori da promozio bezala eta jendeak ezagutzeko gure taldea eta hori, oso aukera hona dela uste dugu eta oso gustura gauz eta pozik. heavy metal txoua. Zortzi abesti, gaur eskainiko dugu, zortzi abesti, batzuk barriak, beste batzuk sarrak, da purtsu heavy metala, klasikoa.